Egunon jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok, ongi etorri gaurko saiora. Azken igandeetan, egibidean garizumako giroan sartu gara, eta Jesusen berrionaren bitartez, gure kristau izaera aztertu eta gure elizaren alderdi batzuei astindu onak eman dizkiogu. Urruti gaude errukiaren perfekziotik. Gaur, bizi berrira deituak izango gara. Lazaro heriotzaren atzaparretatik berriro bizitzera deitua izan zen moduan. Hil oialetan bildurik, zentzumen guztiak loturik zituen, baina jangoikoaren indarrak hilobitik irten erazi zuen, eta familia artera itzuli zen. Harrigarri hau judutar askoren belarrira iritsi zen. Denengan, ez zuen oihartzun onik izan. Judutar askok arbuilua eskaini zioten gero Jesusi. Guztionek berriz, baieztapen handiena eman zuen. Neunaz piztuera eta bizia. Nigan sinisten duena ez da betiko hilko. Martak erantzun bikaina eman zion. Bai jauna, sinisten dut zu Mesia zarela, jainkoaren semea mundura etortzekoa zena. Lazaro adizkideari bizia berreskuratu zionari ordain zitala eman zioten. Apaizburu eta fariseuek biltzar nagusia bildu zuten eta esan, hobe da gizon bat herriarengatik hiltzea, herri osoa galtzea baino. Ordutik aurrera, Jesus nola hilko prestatzen hasi ziren. Beraz, bizi berria eman zuenak, heriotza jasango du. Orain sinodoko idazkaritza lagun harturik, sinodoerako Elizaren alde ekingo dugu. Elizaren historian eta gaurko bizitzan berdin ez dira falta ilunak, ez eta argiak ere. Horregatik gure arteko elkarrizketan, gure fede bizitzaz, gure elkartasunaz eta ebangelioaren eginkizun nagusiez denon esku parte hartzeaz arituko gara. Elizan partaide ugari gara. 1.300.000 milioi baino gehiago. Munduko biztanleko 17 luzea. Eta elizbarrutietan 5.300 apezpiku eta 210.000 apaiz, 620.000 religiosa, 60.000 fraile eta lekaide apaiztu gabeak, zerbitzu eta karisma edo sensibilitatez berdinak, diakono, katekista, misiolari, voluntario, 1000 gauzetan. Eta guzti hau nola batu eta nola elkarren osagarriak bihurtu Elizaren sinesgarritasuna nahikoa izan dadin eta jainkoaren, erreinuaren onerako, jakina. Elizbarruko eginkizun guzti hauen meritu eta oren mailakatzea erokeria litzateke. Eliza bat, noiz da benetako eliza izaten? Arazorik ez duenean? Partaidez eta kemenez gainezka dabilenean? Bestetik, eliza misiolaria noren esku utzi daiteke? Diruz ondo dabiltzanen esku eskola eta tenplu asko egin ditzaten? Herrialde zibilizatuetako komunikabideien oneritzia dutenengan? Bistan denez, bide honek nahastu egiten ditu ebangelioa eta poterea, irudiona eta eragin soziala. Gaur, Eliza Katolikoak gure artean jendez, ospez eta autoritatez galera nabarmenak izan baditu ere. Sekulako aukera du benetako eliza apala, libre eta eizanguratsua izateko. Kristau fedearen biziera leialak badu halako duintasun edota sendotasun harrigarria. Lagunok, baratzean erein eta landutako guztia ez da berdin garatzen. Galera batzuk izan arren badakigu fruituak etorriko direla. Hazi eta landare berria jartzeko, aroaren zai gauden moduan, bardin elizan ere. Lokatzean, aitzurrean egiteak ez du merezi.
pazientzia zirautea oinarrizkoa da. Neguan gauzak prestatu egiten dira, gero udaberrian bete-betean sartzeko. Elizan, garizumako otoitza, eta bizimodu neurritzua, eta barne harremanak sendotu, eta kristauen formazio zaintzea, gaixoak bizitatzea, abesti bilduma berritzea eta abar, aldez aurreko fruitutzat hartu daitezke, landu behar dira. Arrakasta jainkoak emango du, lana pala eta isilaren garaia da, ene ustez. Xelebrekeri bat aipatuko dizuet jarraian. Batzuk uste dute, lanez gainezka aritzea eta dabilenean konponbide mairaizgarria dela. Eta gainera, legez eta ohitura honean jardunez, denan primera irtengo dela. Ara, kardinal jubilatu batek eskatu berri du bere batallo agiria eta sendotzako agiria. Laster batalloa hartuko duen pertsona heldu baten Aita Pontekoa izango delako. Aita Ponteko izateko arauak, kanon 873 honela dio, katoliko izan behar dela eta sendotza harturikoa. Kasu honetan, jaun kardenalari zuzenki eskatu zaio batallo agiria. Ene lagunok. Elizaren sakramentuak beharrezkoa aldu sinismenaren paperezko agiria. Paper batek adierazi dezake orain dela 72 edo 60 urte gertatu zena. Baina gaurko sinismen maila eta poza nola ziurtatu. Zalantzarik balego kristau gaiaren asmoie buruz, paper batek zer argituko du. Ene ustez egokia litzateke bai bataiatua, bai aita amabitziak, kristau elkarte berean txertatuta egotea. Paperik beharrik ez. Bestela, noiz eta nola lagunduko diote kristau berriari. Bataioan, papera baino fede bizitza posgarria da baliotsua. Lagunok, egibidean, posik elkarturik jarraituko dugu. Urrengo txandar arte, agur.